Hartuta eraman bi hauek hemendik ahaldenik eta urrunen. Eta bizkor. Bai, ongi da. Galdera bat, Satanko. Zoroa, hil egin nahi duzu? Esaidazu gauza bat, mesedez. Hiltzen banaiz, aurkitu ahal izango dut katxalot berriro beste munduan edo nonbait? Ez dago zulakoarekin xamurkerietan ibili beharrik, beraz garbi hitz egingo dizu. Errurik ez zutenak. Inongo errurik gabeko jende ugari hil duzu. Beraz hiltzen zarenean gorputza ezereztu egingo da, eta harima Gokuden mundutik oso urruneko batera joango. Behinan harima garbiturik zure oroimena ezabatu eta beste izaki bizi batera aldatuko da. Horrela da hori? Tamala. Nahikoa da, zoaz orain. Hari!